batzuk ze sentituzten du, nola hartu zen duen albistean, beten diputazioti ditu eta... Hombre, nahi kriston ilusioetan ditez, gainea beziki komentatzen nuen bezala ez, nahi galditzen denean nungo zea, bajo egia esan, nola asko mugitu ezen txikitan, bazakate referentziari bakat Jaizkibel, Aiakorriak eta Larun, hor erdian ez, eta frontera. Baina bai beti izaten dut Gipuzkoara naiz, ezakitze, baina Gipuzkoara hoi ziur, orduan, arra egiten da, kanpoan zaudenean zatea Gipuzkoara zela, orduan, pos, ilusio haundi egiten dit, ba, dibidez, ba, artistas nobelesen hemen deitzea izutenean, edo jo ezean, ba, zure herrialdeak edo nola bait, ba, deitzen dizunean, ez, hori niretzat ilusio haundiena da, ez da gehien bat familie, ezakit, familian arteko gauza politia delako. Pero, asko gustatu izan, nola animatu zinean, zure obra ikusi eta pieza bat aukeratzera gana nola santzen dut, baina propio itea, pieza bat propio itea ikusten zen dula. Naiz eta oso gupotua zauden. Bai, nahi, egizan esan, esan ojo izaskon, zei zaiten, mesede, zain gutxin boa, gutxik inzer estresa, baina, kar, nahi, gauza bat oparitza izutenean, edo gauza bat egiten duzunean, eskez dago konparaziorik artelan bat ematea espreski norbait egina, hola, artelan hotz bat, nahi hotza egiten zait, orduan, karo, bilatzen hola baik beraien arteko lazio bat edo beraien gane okitzeko, ba, konexio bat hori oso espezial irutzen zidean, eta hau izan da pixkat egiteko, hori egiteko era, eta bestalde ere eskertzeko berekuk, ba, nola baik jasotzen dugun emozioa beraien filmak eginez, ez, orduan da, ba, saria beraien zara, eta niretzat ere, edo bientzat, ez, orduan entzatzen.